Kaixo, bideo honetan ikasiko dugu zelan marraztu kaleidoskopio bat. Horretarako, lehenago marraztuko dugu zuzenardi bat. Hemen daukagu menu honetan, zuzenardia. Zuzenardia marrazteko behar dugu muturreko puntu bat eta beste puntu bat, beraz, hemetik, ona. Orain, zuzenardi hau biratu egingo gu 120 gradu. Biratzeko horretarako tresna aukeratuko gu, menu honetan daukagu, biratu puntu baten inguruan. Bueno, zer behar dugu, zer biratu nahi dugun, ondoren biraketa zentroa eta angelua. Hau da, biratu nahi duguna, honen inguruan, eta 120 gradu. Bueno, hasieran ez da agertuko 120, beste zenbaki bat, aldatzen dugu, eta kontuz gradoren ikurra mesedez ez ezabatu. Erloju horratzen kontra, adibidez, ados, bueno, nahi dugu berriroren biratu zer, hau, honen inguruan, eta 120 gradu erlojuaren kontra. Bueno, bat euskagu ja, 3 zuzen erdi, eta hauek izango dira simetria ardatzak. Zertarako islatzeko zerbait. Marraztuko puntu bat, adibidez hemen, eta honen isla jango gara egiten. Honen arabera, eta gero isla bakoitza besteen arabera. Lortzeko guztira 6 puntu. Ben, nahi dugu islatu, tresna honekin, eta bueno, irakurriko gu, islatu nahi den oiatua, eta ondoren islapen ardatza. Hau da, nahi dugu islatu hau, bueno, islatu baino lehenago, egingo dut pizkat handiago, propietateak, eta lodiago ingot. Eta orain bai, islatu ingot, hau, honen arabera, hau, honen arabera, hau, honen arabera, eta hau, honen arabera, eta falta zait, hau, honen arabera. Vale, guztiak 6 puntu. Zer egingo gu? Beitu, hau mugituz gero, hau da referentziakoa eta pinikote jarrikote etiketa, jakiteko zein mugitu behar dugun, honen arabera doa dena. Hau islatzen da, eta islak islatzen dira. Bueno, egingo guna izango da, puntu honen arrastoa aktibatzea, beste nabe bai, eta ikusiko gu ze pasatzen den. Bueno, aktibatzeko guztiak aldi berean, ez banan, irekikote algebra lehioan, hobeto errazago egiteko, gero itxikote algebra lehioa. A puntua, joten bagara gainean, ikusten da zein den dagokion puntua, puntu hau ez dut ikusi nahi, eraz ez ezabatzeko, eskutatzeko, badeko gomen aukera, hemen bakarrik zirkulo honetan klik eginez, eskutatzen dira. Hau da, isla, ez dugu ikusi nahi, eta bai geratzen diren puntu hauek. Daukagu, joango naz aukeratzen. Bueno, perkatu, puntu hau ez dut erabiliko, puntu hau ere ez, eta puntu hau ere ez. Bueno, orain bai, aukeratuko puntu hau, eta kontrol teklarekin, klik eginez guztietan, guztiak batera aukeratuta geratzen zaizkigu, egiteko gauza bera puntu guztietan. Zer egingo? Bueno, arrastroa gaitu arrastroa, hemen, eta horretaz aparte, propietateekin, kolorea aldatuko. Kolorea, baina ez izateko beti kolore finko bat baizik eta mugitzeko ze puntua mugitu ahala.
kolore dinamikoa deitzen dena. Horretarako, aurreratua pestaina honetan, aldatuko gu hemen koordenatuak, bakezue kolore sortzeko, gorria, berde eta urdina neurtzen dela, eta hemen dinamikoa izateko egingo guna izango da ze puntuaren koordenatuak erabili. Adibidez, gorrian jarriko gu ze puntuaren lehenengo koordenatua. Lehenengo koordenatua sartzeko, isa, barkatu nagusia ez, isa eta parentesen artean ze puntua, berdea adibidez bigarren koordenatua, zerena, eta urdin aldatzeko be, ingogo biren arteko batuketa, edo zuek nahi duzuen. Isa ze, gehi, ze. Ikusiko berze pasatzen den. Eta, itxikote hau. Eta hasiko naz, hau aukeratuta daukagu, gezi hori, mugitzen ze puntua, ze pasatzen den. Ikusten duzue, dena mugitzen da honen arabera, eta bagoaz marrazten kolorez desberdin. Oso polita geratzen da, ezta? Honekin, ikasleek egin dezakete alako lehiaketa bat, zei lortzen duen politena. Onaina izan da bideo hau.